desertuetan gu. Desertuetan esperatzen ohituak garenok, biharko iluntzetan banan-bana zutituko gara, sablea urratzez markatzeko. Haurrei, airatzen irakatsiko diegu, hortzearen ispilutan dilindan dabiltzan izaren dantzan kolunkatzeko gai izan daitezen. Desertuetan esperatzen ohituak garenok, erabat aldatuak antzemango gaituzte, hiri aberatsetako agesietarat hurbilduko garenean. Eta palik eganen dugu. Ez gara aldatu. Espero denbora gaitu higatu. Nehork ez gaituzke sinetsiko. Desertuetan esperatzen ohituak garenok, atorak urratuz, papoetako sagaski gorituak erakutsiko dizkigunean, irriz hasiko dira. Bakartasunaren usaina osnatuz, urrunduko zaizkigu. Aitortuko dugula, bakartasun biluziaz baizik, ez dugula iraun. Desertuetan esperatzen ohituak garenok, eta, oh maitea, kantatuko dugunean, haizearen musiketan bermatuz, ez digogoz, geneuzkan, soak, hauts, bihurtzen ikusiko ditugu. Baina, euriaren mingaitzean bustiko gira, betikotasunez itotzeko. Desertuak, lur moldatu gaituelakoan, lohiaren zalantzaz jantziko gara. Lugalde euritsuan, nor da bilamintzo? Katestatu gintuzten gureak abantzan, bainan kopetak apal bezain itzal zintzo, ikus gaitzatzu jada, gau erdian dantzan. Uste zuten ginela kolpez kolpe hilak, ez dituzte ulertzen baztertu kalakak, edo hauts ahantzien zurunka isilak, gutxiago oraino gorputzen balakak. Zuri behar dut den dena ikasi, etxikoaz gozatzen, kanpokoaz haina, eta dudaren kantak harilkatzen hasi. Musurik musu doa gogitzen ezpaina, bizirik gaude bihotz, gaitezen hasi, gerizatuz, iraupen biluz dugun zaina. Autobus geltokian nago, Donostiako autobus geltokian nago, edo zoin gailuretako lainoetan bezala. Eta diot, emaidazue bidea, emaidazue esnea eta ogia, emaidazue agiaren minean esperantzetan antzen den malkoa. Nostalgiarik gabe, norbera osoki norbera izan dadin, itxasora ireki gogoaren libertate eremuan. Emaidazue jokoa eta tabua, bortxa eta indaga, ahalkea eta beldura, behin betiko baztertuz. Emaidazue irria, emaidazue musua eta fereka, sabelaren ondoan bizigarri ernatzen den amudioa, emaidazue. Donostiako autobus geltokian nago, eskorpioaren ausikiaz mentx. Emaidazue bidea, emaidazue esnea eta ogia, malkoa emaidazue. Jokoa eta tabua,
bortxa eta indarra, ahalgea eta beldura behin betikoz baztertuz. Emaidazue irria, emaidazue musua, emaidazue balaka. Amodioa emaiguzue. Biderik gabeko haizea anizate, oihana anizate, belar bihurria, mainan argia nigan bermatuko da, zerualdeak iluminatzeko. Biderik gabeko haizea anizate, emaidazue bidea, emaidazue bidea, emaiguzue bidea, emaiozue bidea. Mil esker. Eta txalo berezia, iparraldeko euskara ez hain erreza gaztelerarat itzuri duten Elitulare Txipi eta Arantxa Fernandez entzat. Eskerrik asko. Un aplauso especial para Elitulare Txipi y Arantxa Fernandez, que han traducido al castellano ese euskera de País Vasco Norte que es tan difícil. Gracias.